Juan dene ustailean, altxasuko dalaren osoko bilkurak mozio bat onartu zuen. Poliziek erakutsitako errepresio jarrera salatzen zuena. Jazarpena, politika egiteagatik pertsona batzuk mehatxatzea, bi erakunde polizialek errepidean egunero, egunero kontrolak jartzea. Adibidez, aurten ekainan, ekainan hogeita iru kontrol izan ziren. Era berean, herritarrek azken bi urtetat, bi urteotan jasotako hainbat testigantzaren arabera polizia erabateko arropuk, arropukeriaz eh, jokatzen ari da, inolako kontroli gabe. Gainera, altxasun bederatziko mabi polizia ditugu mila biztanleko. Nafarroan dagoena alako iru da hemengo kopurua. Eta estatuko batez bestekoa kontuan hartuz gero alako sei da. Zifra horiek garbi erakusten dute herria okupazio polizia latza pairatzen ari dela. Besteak beste, mozio hartan konpromiso hartu genuen errepresioaren aurkako batzordea berriz abiatzeko. Irtenbideak bilatzeko eta jarrera horiek deusestatzeko. Batzordean neurri batzuk bultzatuko ditugu. Egoera horri, buelta emanda, hemen gorritarren eskubideak errespeta daitezen. Hau da, adierazpen askatasunerako eskubidea. Manifestatzeko eskubidea eta politika egitekoa. Udalaren eta bertako talde politikoen eginkizuna da herritarren, herritar guztien lasai bizitzeko aukera izatea eta hori da hain zuzen ere gure asmoa. Horregatik gaude gaur hemen. Egoera berriz ere salatzeaz gain agerraldi honen biden bidez betiko konpromisoa eta elkartasuna ere agertu nahi dizkiegu jokabide hori pairatzen ari diren herritar guztiei. Altsasuko udaletik polizie eskatzen diegun salbuespen egoera horri buelta emateko eta hainbat jokaera alde batera usteko. Gizartearen kontrola mehatzuak jasarpen politikoa justifikaziorik gabeko salaketak eta bar. Onartezina da gure herriko auzokideen bizitza nahaztea eta baldintzatzea. Gainera, e, aukera aprobetsatu nahi dugu komunikabide batzuek gai hau nola manipulatu duten salatzeko. Duela urte bete, altxasuk eraso politiko mediatiko bat bairatu zuen, onar, onartu ezin duguna. Gezurrez eta irainez zikindu zuten herriaren izen eta alkateari eta beste hauzokide, auzokide bati hauzitegi nazionalera deklaratzera deitu zieten. Esan gabe doa, udalak e, auzitegi hauzitegi hori zenbaitetan salatu duela, jarrera antidemokratikoa erakusteagatik. Edabideen presio horren eraginez, beste bi auzokideri ere deitu zieten Nafarroako auzetegi provintzialera deklaratzera. Eta gainera, estatuko edabide batzuen azaletan erakutsi zituzten, eizako harrapakinak izango balira bezala. Herritarrek erasoari behar bezala erantzun zioten. Prentxaurreko masibo bat eginez, erriko, erriko pilotalekoa bete zuten. Erasoak eta manipulazioak ez zituztela onartzen argi e, utzita. Komunikabide hoietako batzuek jarrera bera erakusten jarraitzen dutenez, berriz ere eskatu nahi diegu. Altsasuko herria bakean usteko eta errealitatea gaiz, gaiz, barkatu, gaiztotzen ez jarraitzeko. Ta eskerrik asko berriro etortzagatik.